Badakizue, Itzadina mintzo zikloaren beste saio bat daukagu, gaurkoan Parmera hizkuntza ezagutuko dugu, eta horretarako hemen daukagu Sara Añeti, bera Felino herrikoa da, Parman kokatzen dena, eta berak bere hizkuntzaz arituko da, Parmeraz, datozen minutuetan. Jakin, uste dut hemen zabeten gehienon badakizuela, baina bada espada, Itzadina mintzo zikloa hau da, laugarren ikasturtea, martxan dagoela ziklo hau, eta horten gurekin elkarlanan antolatzen dugu, eta horregatik ikastaro izaera hartu du, eta horregatik izan eman behar da parte hartzeko oraingo honetan. Eta, hemen daukagu Beñat Garaio, bera da zikloaren koordinatzailea, berak hautatzen ditu hizkuntzak eta jartzen da harremanetan islariekin, eta bera gizon dugu baina handi batean ziklo honen garapena. Eta, esan bezala gaurkoan Parmera hizkuntza, Sara prest dago, esan behar dugu, barekin handia egingo duela, euskeraz eskiniko dugu hitzaldia, euskara ikasten ari da, 3 urte darama Euskal Herrian bizitzen, eta, iraupen horretan euskara ikasi du, eta euskeraz eskiniko dugu hitzaldia, beraz, nian esker, Sara, egina garegatik, eta zurean. Kaixo, arratsaldeon guztioi, Ane, Beñat. Arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Ane, Beñat, eskerrik asko gonbidapenarengatik. Aurkeztuko naiz, Sara Añeti naiz, Parmakoa, Italiakoa, Donostian bizi naiz orain. Eta hori, lehenik eta behin, barkamena eskatu behar dizuet, nire euskararengatik urte pare bat daramatzat ikasten, eta, kosta egiten zait hitz egitea. Gaur, parmigianoari buruz hitz egitera etorri naiz. Parmigiano ez gazta, ez parmesano, baizik eta Parmera hizkuntza. Ni ez naiz hizkuntzalaria, orduan dakidanari buruz, ikasi dudanari buruz, eta adituei esan didatenari buruz hitz egingo dizuet. Baina, hasi baino lehen, bideo bat erakutsi nahi dizuet, Parmera entzuteko. E zit Perma sente in piedi, a bolla snelle. A zit Perma, se deve fare le sgambine nei giardini. Se pare solo alla moda, racconti un sacco fetti. Se piedi il balico nel bose d'orda e a road. Se vedo sul biciclette da Fulvio e poi tabacco mena saiette. Se poi sbevono le fortane, motosio espuse il zamon del bosco. A zit Perma se senti dove zis e poi brancon. A zit Perma se la fe magna crepe passe. A zit Perma se par sud. Tiga e le bosco. Ulertu duzu, hizkuntza ala dialektoa. Interesgarria iruditzen zait ikustea hiztegietan ze definizio ematen duten hizkuntzaren eta dialektoari buruz. Real Academia Española, RAEC esaten du dialektoari buruz. Variedad de un idioma que no alcanza la categoría social de lengua. Eta Italiako Treccanic, Italiako hiztegiak, dio sistema linguistico di ambito geografico o culturale limitato che non ha raggiunto o che ha perduto autonomia e prestigio di fronte a un altro sistema divenuto dominante e riconosciuto come ufficiale. Categoria sociale, autonomia e prestigio. Orduan, hizkuntzaren eta dialektoaren aldea kontu soziala da, politikoa, autonomiarekin zerikusia duena.
Euskaltzaindiak berriz esaten du hizkuntza bat banatzen den era nagusietako bakoitza. Horrek esan nahi du hizkuntza nagusia dagoela eta horren barnean aldaera batzuk. Parmerarekin hasi baino lehen, mapa hau erakutsi nahi dizuet. 1997koa da, baina ez da asko aldatu. Italiako dialektoen mapa bat da. Batzutan galdetzen didate ea italiara uniformea hitz egiten dugun. Nire ustez mapa hau da erantzunik egokiena. Eskualde bakoitzak, provintzia bakoitzak, baiara bakoitzak bere aldaera linguistikoak ditu. Eta gertu gaudenok erraz elkar uler dezakegu. Baina adibidez, ni Triestera joaten banaiz, kosta egiten zait haien italiera ulertzea. Esloveniarraren eta venetoaren nahasketa bat delako. Eta, Siciliara edo hegoaldera joaten banaiz, ni hablar. Geografikoki kokatzeko, Italia badakizue non dagoen. Parmako provintzia Italia iparraldean dago, Emilia-Romagna eskualdean. Eta tamainaz jabetzeko, Euskal Herriko 7 probintziak gutxi gora behera 20.000 kilometro karratu dira. Parmako provintzia 6 aldiz txikiagoa da. Eta Euskal Herriak gutxi gora behera 3 milioi biztanle ditu, Parmako provintziak beraz 7 aldiz gutxiago. Eta filogenetikari dagokionez, Parmera da hizkuntza indo-europearra, erromanikoen barruan, Galiar iberikoen barruan, eta Emiliano-Romagnoloetako bat. Hori da Emilia-Romagna eskualdean, eta ikus daiteke gutxi gora behera nola banatzen diren Emilia-Romagnan dialektoak. Eta ikusten duzuenez, muga linguistikoak ez datoz bat muga politikoekin, asko gertatzen dena. Parmeraren jatorria azaltzeko, aztertu behar dugu nor bizi izan den Parmako inguruan. Antza denez, lehenengoak etruskoak ziren. Parma eta Bagantza ibaiak elkartzen diren lekuan. Mapa zahar bat aurkitu dut, ez da etruskoen garaikoa, baina lehenduko digu. Kontuz, iparraldean behan dagoelako. Ikusten dira Parma eta Bagantza ibaiak, erdian Parma hiria, esaten dugu, eta gero hegoaldean, azpian ikusten dira Apeninoak, eta behean, iparraldean, Po ibaiak. Eta gero, Kristo Greko 3. mendean, zeltak iritsi ziren, iritsi omen ziren. Eta zenbait hitz mantentzen dira garai arkoak. Adibidez, gozen, txerri, skrana, agulki, edo soga, soka, ia euskaraz bezala. Hala ere,
Parma hiria erromatarrek fondatu zuten. Kristaurreko 183an. Eta erromatarrekin latina iritsi zen Parmara, eta zeltera eta latina nahaztu ziren. Latina zen imperioaren hizkuntza, noski. Eta gero, 5. mendetik 8. mendera, gutxi gorabehera, hainbat herrik inbaditu zuten Parma ingurua. Hunoak, godoak, bizantziarrak, frankoak. 9. mendetik 15. Parma, Milango dukerrian egon zen. Eta gero, 1555an, uste dut, estatu independente, Eduardo independente bihurtu zen. Eta Parma eta Piacentzako dukerria sortu zen. Estatu erdi independentea zergatik. 16. mendetik 19. mendera agintari espainiarrak eta frantziarrak txandakatu ziren Parma eta Piacentzako dukerrian. Eta frantsesak eta espainolak arrastoa utzi zuten Parma hizkuntzan. Adibidez, 1808an Napoleonek Parma eta Piacentzako dukerria Frantziara anexionatu zuen, eta urte horretan frantsesa hizkuntza ofiziala izendatu zuen Napoleonek. Beraz, inbasio eta konkista hauek jatorri anizetako hitzak utzi zizkiguten Parmeran. Hau da zerrenda txiki bat, ez du dena erakurri nahi, baina latinetik, antzinako zelteratik, germanikoa, frantsesa, gaztelania eta arabiera, ere bai, mamluk leloa. Baina, noizkoak dira Parmeraz idatzitako lehen agiriak. 9. mendean, asmakizun herrikoiak Parmeraz jaso ziren. 10. mendean, latinez idatzitako notario akta batzuetan Parmerazko oharrak aurkitu zituzten. Honek esan nahi du, bazeudela pertsona ikasiek Parmera erabiltzen zuten. 16. mendean Parmerazko lehen poesia idatzi zuten, 12 bertsokoa, baina Parmeraz idatzitako lehen testu osoa 1718koa da. Hau da azal, La Catlenes Pasdur izenakoa. Giuseppe Dell'Olio egileak, idazlariak, azalean esaten du, idatzi zuen opera molto dilettevole e onesta in lingua rustica, italieraz. Hau da, antzeslan oso divertigarri eta zintzoa baserri hizkuntzan. 1795-tik, 1906 arte, lehenengo egutegia Parmeraz argitaratu zuten. Baina kontuz, Parma hirian argitaratzen zuten, baina landako hizkuntzan, broma egiteko, adarra jotzeko,
La Podriga da Panotxa. Panotxa da herri txiki bat, eta Podriga emakume nekazari bat omen zen, sutara kondenatu zuten, eta gero bizirik atera zen, eta etorkizuna asmatzeko gai zen. Baina, interesatzen zaiguna da, 18. mendearen hasieran, hiritarrek satira egite zutela nekazariei buruz. Eta gero, mende berean, bukaeran, agertzen dira Parmera zitazten zuten lehenengo poeten izenak. Adibidez Angelo Mazza edo Giuseppe Callegari. Azken honek, Giuseppe Callegarik idatzi zuen oda bat kulatelloari buruz. Badakizue zer den kulatelloa? Hau da kulatello. Izugarri gustatzen hona zitzaion Callegariri. 1827an aurkitzen dugu lehen itzulpena latinetik Parmerara. Tommaso Gasparotik egin zuen, titulua La puñata di Sold, eta Plautoren aulularia zen. Komedia bat da. Euklione izeneko protagonistak urreskolapiko bat aurkitzen du bere baratzean eta ikaratuta bizi da lapurren beldurrez. Gero, komedia bat, 20. mendean beste dialekto batera itzuli zuten, Emiliano Romagnolo dialekto batera, eta, antzeslan bat egin zuten. Eta, mende berean, Francesco Scaramuzza poetak Danteren Divina Comediako Ugolino kondearen kapitulua Parmerara itzuli zuen. 1896an Parmera italiera lehen hiztegia argitaratu zuten, egia Malaspina, eta 19. mendean Parmerazko komediatan oso ezagunak diren pertsonaiak sortzen dira. Hemen adibide batzuk daude, Batista Empanada, Sandron, Barñokla edo Als Degut. 19. mendea aldaketaren mendea ere izan zen. Hemen mapa honetan ikusten da nola zegoen banatuta Italia garai hartan. Egoaldean Regno delle Due Sicilie, Regno di Sardegna, ikusten da iparraldean Parma eta Piacenzako dukerria, Modenako dukerria, eta bar. Batasun nazionalaren sentimentua indartzen ari zen, eta hizkuntza komun bat behar zuten. Garaiko intelektualak Toskanan hitz egiten zuten italieraren alde zeuden. Dante, Petrarca eta Boccacioren hizkuntza zelako. Baina egoera nahiko kezkagarria zen, zergatik, populazioaren 10% soilik zekien italiera. Analfabetoak 75 ziren, eta orduan aldaketan handia iritsi zen. 1891an Italia bateratu zenean, alfabetizazio legea onartu eta italiera hizkuntza ofizial bakarra izendatu zuten.
dialektoak ez jakinen hizkuntzak izatera pasatzen dira. Orain hasten da parte linguistikoa. Esan dudan bezala, ni ez naiz hizkuntzalaria, orduan berezikitasun batzuk aipatuko dizkizuet, eta gero norbaitek interesa balu, bibliografia edo zerbait eman dio. Arazorik gabe. Parmeraren berezitasunak aipatuko dizkioet, bereziki italieraren konparatuak. Adibidez, Parmeran erdi bokal bat dago, iren alofono bat, idazten da jota, baina esaten da j. Adibide hauek bezala. Juter, lagundu, maia, kamiseta, edo mei, inoiz ez. Beste gauza bat, Parmeran bokala bikoitzak daude, italieran ez bezala, eta idazten dira, tonuaren arabera. Kontsonante frikatiboei dagokienez, zeta, ez da ezeren alofonoa, italieraz bezala, baizik eta fonema propioa. So eta zo gauza desberdina da. So, bera, esan nahi du, zo, azpian, behean, edo zaket eta zaket gauza desberdinak dira. Zaket poltsa da, baina zaket txaketa. Parmeraren hotz tipiko bat, hau da, ene bikoitza bezala edazten da, baina soinua da pitxeina edo mateina. Ez da ene bikoitza, ez da mateina, baizik eta mateina. Mateina goiza da pitxeina txikia, femeninoa. Edo adibidez, afrikariak hitzen bukaeran, C eta G horrela idazten dira, eta esaten dira tx hitzen bukaeran, edo j. Betx, maztx, matx. Betx, zaharra, maztx, gizona, matx, maiatza. Ez dut denerako nahi, Parmeran ez dago kontsonante bikoitzik, mailegu hauetan izan ezik. Beste zauberri bat, maskulinoak plurala sortzeko ez dira aldatzen, orduan libor mantentzen da, liburua, baina salbuespena bat da, elle bukatzen direna, elle hori bihurtzen da jota, erdi bokal ji. Fazol, fazoi. Babarruna, babarrunak. Izen ordainak gauza bat bakarrik. Parmeran izen ordain pertsonal kritikoak subjektu funtzioarekin tipikoak dira. Eta aditzaurekoak dira adierazpen perpausetan eta aditzostekoak galderazko perpausetan. Hori. Eta taula honetan, izen ordain pertsonal kritikoak dira pertsona guztientzako. Aipatu nahi dut, hirugarren pertsona singularra, izen ordaina aldatzen da subjektuaren generoaren arabera.
eta adibide batzuk jartzearren, pronom eizen orden pertsona kritikoekin, adibidez, nik egiten dut, esaten du afag, esaten da afag. Egin dut aiofat, zer egiten dut, galdera, kofagia. Adibidez, egiten dut fag bakarrik, esaten badut, ulertzen da lehenengo pertsona singulara dela, baina gramatikalki gaizki dago. A hori, izen horrein pertsona kritikoak beharrezkoa da. Edo esan dudana, gizon batek idazten du al skriba, baina emakumea baldin bada la skriba. Aldatzen da generoaren arabera. Hemen izen ordain batzuk osatzeko bakarri. Tarain, adjektiboei dagokienez, ez dut denerako eko nahi. Baina esan nahi dut, askotan, parmeraz, hitzak ordezkatzeko forma idiomatikoak erabiltzen ditugula. Adibidez, edozein mugagabea esaten dugu bastakasia. Itzultzeko ezinezkoa da bastakasia, edozein. Eta adibidez, tanto eta parets asko, gutxi erabiltzen dira, eta besten dira lokuzioak, dalgran gehi izena, dalgran labor lan handia. Edo izen kolektiboekin osatutako joskerak. Adibidez, splagel edo sbardabel. Hagamos sbardabel et labor lan handia daukagu. Itzultzeko zaila, edo ezinezkoa. Eta hemen, forma idiomatiko batzuk, ironikoak, asko erabiltzen ditugunak. Adibidez, norbaitek asko edaten badu, guk ez dugu esaten asko edaten duela. Baizik eta albebak menstzer, edaten du konketa batek bezala. Edo oso argala esaten dugu megork menuz. Argala baina ate bat bezala. Hori, ironia. Kuriositate txiki bat, frantsesarekin lotua, ordu puntualak izateko, ora edo hor, jarri behar da. Hirurak dira, letrior. Ezin da esan, letri. Hori frantsesez bezala. Eta beste osagarri batzuk, moduak eta aldiak beste hizkuntzetan bezala dira, gauza bat bakarri ez dago preterito perfecto. Aditzen formak aldatzen dira, batzuetan, aditzaren posizioaren arabera, esaldian, baina fonetikagatik, eufonia osatzeko jakingo dut, itzultzen da zaro esaldiaren hasieran, baina sabro esaldiaren bukaeran, adibidez. Hemen aipatuko dizuet gauza bat, bakarrik. Mei, inoiz ez, esamolde askorekin ordezkatu daiteke, esan dudana gutxi erabiltzen da. Eta ordezkatzen dugu, adibidez, las manas di sábado, bi larun bateko astea, edo cuando fioca arroz, elurra rosa egiten duenean. Esamolde forma idiomatikoak, esamolde idiomatikoak. Hemen gauza bat,
palmeraren tipikoa, lokuzio, parbia et lokuzioa. Kausa adierazten du, adibide horretan bezala, jantakaina perbiet la hereditae, esan nahi du, herentziagatik eztabaidatu dute. Bueno, izenak eta bizenak. Ez daude izenik edo bizenik parmera, osea, ez dira parmerazko grafiarekin idazten, baina ahozko moduan bai aldatzen dira. Adibidez, Mikelinia bizena parmeraz Miklen da. Eta emakume bat baldin bada, esaten da Mikleina. Gero ez dira idazten palmeraz, baina ahoz bai. Eta beste gauzatxo bat, palmeraz esaldi erlatiboetan ezin da ke erabili preposizio batekin. Italieraz bai, euskaraz ez dakit. Italieraz, il libro di cui ti ho parlato, gazteleraz, el libro del que me has hablado, de hori, ezin da erabiltzen palmeraz. Alibor kat medit. Euskaraz, nik itzultzeko nuke, berkatu. Aipatu ditazun liburua, baina ez dakitea gaizki dagoen, hitz egin ditazun liburua, ez dakit. Baina, ke hori jarreta dago, ez da? Parmiran, aliportik, oza? Baina, de hori, preposizioa, ezin da erabili, ke esaldi erlatiboetan. Gaztelaniaz bai. Bueno, beste bitxikeria frantsesarekin lotua, esaldi zahar batzuetan ez dago izen ordain kritikorik subjektu funtzioan, frantses estandarrean bezala, eta horrek pentsarazten digu antzina, parmerak frantses estandarrean arauak jarratzen zituela, eta ondoren kritikoak gehitu zituela, egungo frantses arruntan bezala. Bueno, hau idatzi nuen, gero ez naiz historialari edo hezkuntzalaria. Bueno, atseden pixka bat hartuko dut nik, eta bideo bat erakutsiko dizuet, autoktono bat entzuteko. D'aquí ve, quan jo estava jo, jo he d'estar atent quan també la mossa a farmi la sapata, che farmi la tara sul tipè, perché dopo la salteria, no? La salteria è la resta lì. Se posso stare io, che il sacco è la tua, che una volta del me, e la tua la porta qua. E così dicevano che quando fa la schiena su il feu, allora il tizio cominciava a stare male. Allora lui aveva un po' di buon senso, alla daniela, allora sculata la vecchia. Quando andava la schiena appesa, e con la moriva e ne morì. È vero, questo tema è una puntata. Bueno, kondaira bat zen, mal de ojo ari buruz. Ez dizueta salduko, nahi bat duzue gero, eta gaztelaniaz, edetaieraz.
Gaur egungo Parmeraren egoerari buruz hitz egingo dizuet orain. Ez dago ikerketa edo datu espezifikoki Parmerari buruz. Baina gutxi gora bera, hiztunen kopurua 210.000 da. Hori da Parmakoen erdia. Istatek, Instituto Italiano di Statistica, Istatek egindako ikerketa generikoetan ikus daiteke ipar-ekialdeko Italian, Parman ere, 122 dialektoz bakarrik erabiltzen duela familian. Eta 127 elebiduna da, gutxi gara bera. Datu generikoak dira. Hitzaldia prestatzen ari nintzenean, jakin nahi nuen ea norbait lan egiten ari zen Parmera gal ez dadin. Eta konstituzio printzipio batetik abiatuko gara. Italiako Errepublikaren konstituzioan 6. artikuluak dio: La Repubblica tutela con apposite norme le minoranze linguistiche. Hau da, Errepublikak gutxiengo linguistikoak babestuko ditu lege bereziekin. 1994tik gaur arte, 20 eskualdetik, Italian 20 eskualde dira, daude. 20 eskualdetik 14 legeak onartu dituzte dialektoak babesteko eta bultzatzeko. Gure eskualdeak, Emilia-Romagnak, 2014an egin zuen. Erabaki zuten artxibo digitala sortzea, fonoteka sortzea, ikastaroak antolatzea eta diru laguntza ematea eskolei edo kontuz. Ez da derrigorrezkoa izango eskoletan Parmera irakastea. Baizik eta eskola batek proiektu bat presta dezake diru laguntza horiek lortzeko. Eta hemen behan dago webgunea. Diru laguntza horiekin Parmako udalak hainbat ekimen zehatz egin zituen. Ritorno al dialekto proiektua aurkeztu zuten, orain dela urte batzuk. Proiektuaren izena orain konturatzen naiz, italiaraz dago. Eta Parmako udalak proiektu horren barnean badaude ikastaroak eskoletan, helduentzako ikastaroak, liburuen eta agirien digitalizazioa, kontsulta gramatikala, fonoteka, biblioteka eta literatur lehiaketak. Beste ekimen zehatz bat, Parmako udalak egin zuena, iren zerbitzu enpresarekin. Iaz geratu zen, lan berri baten sorkuntza iragartzeko bideo bat prestatu zuten
lehen aldiz, Palmeras, eta, azpitituluekin italieraz. Erakutsi nahi dizuet. Lan berria zen auzoko zabor biltzailea. Mi ho fatto un mestiere importante bombe, coi che teneva pulire la città. Isciamevo, ispasevo. Guarda, che ti passa con una rossa. Vabbè, sono del tonic. Che bevo entra, in Daltonia, che di mica semaforo. Non può fare. Beh, muovello il can fa smiga. Con tutte le sicche che chi? Ma io capisco anche a me che dai sì. Le detti can fa smiga. Beh, guarda che non si vede niente. E le glove in carrella e che le volte averti le prime volte. Ascolta, non sa ne stare fuori. No, mo, in quel perma, non si cammina in campo. E giorno dico, è che mica può tribulare, anche se certa gente... Che è? Capo, e ieri che tempi, muoio dentro un bidone da voi. Di ti portare le so. Sì, vabbè, ma il porteme è il cino. Guarda quella butta via la gente. Io di bolletta, che duetto? No, niente, io paghiamo, vabbè, questo chi l'usa, chi, e anche quella da Roma. Che chi fa mai selfie, dai. Dica scusi. Bravo ragazzi, hai fatto proprio un bel lavoro da voi. Bravo, e ci sta. Vemo chi è lui? Ah, carati. Andiamo a scarsare, perché non c'è gente che lavora tutti i giorni con serietà, competenza e impegno per venire pulita la nostra città. Grazie a tutti coloro che si utano a fare la sofferta. Gezurra bat dirudi, baina bideo honek asko posten ninduen. Dialektoa zabaltzeaz arduratzen diren elkarteak ere badaude. Zaharrena segurazki familia Pranzana da, antzerkiko konpainia bat. 1947 sortu zena. Antzerkia batez ere, ekintza kulturalak eta orain ikastaroak ere antolatzen ditu familia Pranzana. Eta beste elkarte kultural bat da, 2006an sortu zena, Consulta per il dialetto parmigiano da. Literatura, musika, sukaldaritza bitzen ditu, ikastaroak antolatzen ditu, eta tradizioak berreskuratzen ditu. Gazteen hizkera itzultzeko saiakerak ere egiten ditu. Adibidez, emotikonoak Palmeras, edo informatikako hitzarruntenak Palmeras. Gustatzen zait kontatti kia etor, osea, besteak. Gustatzen zait. Prentsari dagokionez, Parmako egunkariak, Gazeta di Parmak, Palmerazko atalak ditu, gutxi, oso gutxi. Eta batez ere kontu zaharrak, esaerak, eta futbolarien notak eta komentarioak aste artero bat irakurriko dizuet. Gagliol, 5. Biond, al 5 le pralgo il magnen, perché Dardet
t'escancré, s'acanyé, busqué, però tecniu botta. Mo colgo lì, porco d'un molledor, al fa e basta, dai là. Alla rispata anche il pelo di Barbian, la ponta più sponteda e della storia del calcio. Ba, uste dut, Parma galdu zuela, egun horretan. Gazeta di Parma egunkariak bere webgunean atal bat sortu zuen Gatzafan izenekoa. Galdera erantzunak eta jokoak egiten dituzte, eta gero erantzunetan badaude erabilera eta azaltzen dira etimologia eta joko moduan, baina gero. Aldizkari bat ere badago, Alpontat Mes, Familia Pramzana elkarteak sortu zuena, orain dela 60 urte. Hasieran 60 horri zeuzkan. Orain 6 hilabetero argitaratzen dute eta 8-12 horri ditu. Ia dena italieraz, atal batzuk bai parmeraz daude. Eta Parmako probintzian antolatzen diren ekimenak eta parmeraren lotuak idazten dituzte. Azken 5, 6, 7 urteko fenomeno bitxi bat, gazte talde honena da, Io parlo parmigiano. Hasieran divertitzeko soilik pelikula famatuen parodiak egiten zituzten, eta gero bideoak jartzen zituzten YouTube, interneten. Gero arrakasta handia izan zuen gauzak, eta adituei galdetzen hasi ziren parmera korrektua hitz egiteko, eta orain pelikula bikoitzen dituzte, kamisetak saltzen dituzte, beste egutegi bat sortu zuten, eta ikuskizunak antolatzen dituzte. Parmera Wikipedian sartu da. Emilia-Romagna eskualdean, Emilia-Romagnako 10-15 dialektoak elkartu ziren eta wikisare bat osatu zuten. Ikusten duzuenez, otsailean, ia 12.000 hitz zeuden parmeraz. Goazen alde txarrak ikustera. Zer falta zaio parmerari? Lehenik eta behin, grafia eta gramatika batua falta zaizkio. Arazoak parmeraz ez da idazten, edo oso gutxi, eta batez ere poesia. Eta are gutxiago itzultzen da. Oker ez banago, itzuli den liburu moderno bakarra, Le Petit Prince da, Printze Txikia. Gero bai, poeta batek Pirandello, Guareschi eta De Filipporen antzeslan batzuk itzuli zituen, baina ez dute argitaratu, orduan. Eta gero, ez da musikarik sortzen, parmeraz. Dauden talde eskasek
batez ere kanta zaharra, kanta tradizionalak kantatzen dituzte. Eta azken puntua, nire uste arazorik handiena, alde ludikoak eta humoristikoak protagonismo handi dute. Nik ez dut uste eskoletan derrigorrezkoa izango denik Palmera ikastea. Zaila da niretzat imaginatzea administrazioan agiri elebidunak. Eta ia pentsa ezina da dendetan edo administrazioaren weboetan nirekin Palmeraz egin dezakezu kartela ikustea. Adituei ustez, alde handia dago, hiriaren eta Apeninetako eskualdeen artean. Hirian, Palmerak jakin-mina pizten du, baina ez da behar bat. Landa inguruan berriz gehiago erabiltzen da. Eta, familiatik kanpo eta lagunen artetik kanpo ere erabiltzen da. Eta gazteek hitz egiten dute, gazteok hitz egiten dugu. Italiako beste zenbait eskualdeetan, bai dialektoak indartzen ari dira, eta batzuetan polemika ere sortu da. Batez ere eskuin-muturreko militanteek tresna nazionalista moduan erabili dutenean. Eta gero, Italian, badaude artistak euren dialektoarekin aritzen direnak edo zirenak Italia osoan zehar autonomia eta prestigio horiek emanez dialektoari. Aipatu ditut Davide Valdespross musikaria eta zela eta poetak poeta lan egiten ari da lage dialektoarekin, edo Il parto delle nuvole pesanti-rock taldea kalabrierarekin, eta egin zuten Genovako dialektoarekin Fabrizio De Andrek eta Massimo Troisi aktoreak napolierarekin. Ez dakitea ezagutzen duzu, Eta bai kortasunez bukatzeko. Azken bideoa. Kanpotarrak agertzen dira. Palmeraz hitz egiten. Come le bombe! Le belle, vin senza bicchiere e bicchiere senza vento. Che penso e ne sto sempre? Lascia stare, troppo che guastano così. Perse? Sedese? Moglie, buona bombe. Che la faccia da forestiera. Marco dit, mi sono pranzato d'Alsace. A tal dig där. Mr. Leon, Tosca Cedor, Memon, if piesu ni torbei, Fati, hoge, interpoter, suge, interformai. Vabbè, asbicchema. Non sa capire. Salam. See you later, alligator. Hasta la vista, chico.
bazter kanpotarrak dira. Bueno, a ber, ikastaro txiki bat prestatu du. Esaldi arruntekin, baina galderak badituzuen, poliki, erantzuko dizu. Kuriositateak edo... Barkatu, pixka berandu naiz eta igual esan duzu, nire guztoko jaten jakitea zure atxikimendua Parmerarekiko nundi datorren. Ulertu dut etxean etxe egiten duzuela edo ez da? Bai. Baina, nundi dator atxikimendua Parmeraz hitz egiteko hango landa edo hiri edo... Bai, nik suerte izan nuen nire aitona amonak gurekin bizi zirelako. Eta, Parmeraz hasi ninduten. Eta nik Parmera etxean ikasi nuen, batez ere eskoletan, ni txikita nengoenean ez zen posiblea. Eta orain, eskoletan ez da irakasten, baina bai badaude ikastaroak eta ikastaroak, bai. Helduentzako eta haurentzako, baina voluntarioak dira. Eta orain, lehen Anerekin hitz egiten ari nintzen, nire familiarekin Parmeraz hitz egiten dut, normalean, batez ere aitarekin eta zaharrekin, entre comillas. Baina lagunen artean italiera hitz egiteko ohitura daukagu. Bai, eta hori zaila da, ohitura aldatzea zaila da. Noski, txikitan esaten dizute etxetik kanpo Parmeraz ez hitz egiteko, lotsagarria delako. Orain ez, baina orain dela 20 urte bai, horrela zen. Eta orain bereskuratzen ari da, baina adibidez, nire aitona amonak lotsatzen diren, medikoaren gana joten badira, italieraz ondo ez dute hitz egiten, ez dutelako hitz egiten. Nik jakin nahiko nuke zein den gazteen ikuspuntua, esan duzu landagunetan eta hitz egiten dutela zenbaitek, baina orokorrean erabiliko dute Parmera edo erabiltzen dute edo nola bizi dute dialektoarekin harreman hori. Orokorrean ez, ni italian bizi izan nintzen eta bai badugu, baina jazta. Hau da gure dialektoa, baina ez dute erabiltzen. Zuego nintzen letzen, ez da? Ez dute erabiltzen kalean edo... Ez, beraien artean ez. Bai adiz musika egiteko eta bai, baina beraien arteko harremanetarako behintzat ego nintzen espazioetan zaretik, ez zuten erabiltzen. Begira, nik uste dut gazteek ez dutela erabiltzen lagunen artean edo ez ezagunekin. Etxean bai, nik uste dut baietz. Eta zer zen galdera barkatu. Ez hori ikusten duzun gogoa erabiltzeko edo... Esan nahi nuen, orain behintzat ez da lotsagarria Parmeraz hitz egitea. Hori da lortutako helburua, ez da.
ni ez naiz lotsatzen, eta Parmara joaten banaiz, eta ez ezagun batek Parmera hitz egiten badit, posten naiz. Ez duzu emerizat mendean oso jende gutxik itxiten zure Italiera. Toskanera izango zen gehien bat, ezta? Baina ezagutzen duguna, ikasi dugun, ez dituen edo hezkuntzan Italiako literaturaz, italieraz erreferentzia ditugu Dante eta besteak eta hainbat jende. Baina pensatzen dut, hainbat dialektotan dago, zen ere nahiko literatura beratza, ez da, Italian, Barkatu, ez dut ulertzen, baina zer garaiko... Galdera da, esan duzu, emeretzigarren mendean zo jende gutxik egiten zuela Italiera, ez da? Italian. Emeretzigaren mendean, baina, eta gu, irtzi eguna Italiako literatura, amasei, amazazpi, mesozti, emeretzigarren mendekoa horretek zer, hori italierazkoa izan da. Baina pentsatzen dut egongo zirela dialektotan nahiko idazle ezmatu edo ez? Antzino, pertsona ikasiek latinez idazten zuten, baita bere dialektoaz ere, baina ikasiek italieraz edo lo que se consideraba italiano, digamos, idazten zuten, ez dakitea, baina gero egunerokotasuna eta normaltasuna gehienek bere dialekto hitz egiten zuten. Orduan, bazegoen, zera prestigiozko hizkuntza bezala italiararen ideia ez da. Hori da. Eta gero, italiaren bateratu zenean, erabaki zuten Toskanan hitz egiten zuten italiera, hizkuntza ofiziala zela. Dante, Petrarca eta Boccaccio hartu zituztelako referentzia bezala. Esan duzu ikastaroako daudela helduentzako Parmera ikasteko, eta pixkate aipatu duzu, baina umeentzako eta gaztentzako eskola barruan zein da gaur egun egoera Parmera ikasteko? Haur txikientzako, nik uste dut 10 urte arte, ez da dagoela ezer. Eta gero, aipatu didan bezala, eskola batzuek proiektuak aurkezten dituzten, eta ez dakit kopurua, baina bai diru laguntza badago. Eskualdekoa edo estatukoa. Eta diru hori eta proiektu horiek zertara bideratzen dituzte? Bideratzen dituzte Parmera ikasteko edo literatura edo zerbaitetan saiatzen dira? Nik uste dut, Parmera ikasteko eta kanpoko ikasleak deitzen dituzte ikaslei irakasteko.
beste bat. Aipatu duzulen alderdi batzuk Italian hasi direla bertako hizkuntzak bultzatzen, pixket beraien nazionalismo hori bultzatzeko, jakineko nukea, adibidez, Parmako politikariek, Parmako agintariek, orain gobernuan daudenak, zein da beraien jarrera Parmarekiko? Nik uste dut Parman ez dela gertatzen, hori. Orain alkate Movimiento 5 Stelle barruan zegoen, baina orain kanpoan dago, eta ez dakitea gauza hon edo txarra den, baina oraindik Parmera ikusten da modu folkloriko bat bezala. Gero, Benetoan, adibidez, sentimentu nazionalista handiagoa dago, eta horrek laguntzen ari da dialektoa bermatzeko eta errekuperatzeko. Galdera gehiago gogon bitartean, nahi baduzu ikastaro garekin hasi eta bien bitartean okurretzen baldin bazaizu zerbait, altzetuzkoa eta ontako izkigu galdera gero. Nork irakurri nahi du zenbakiak. Bai, ondo. Ausarta. Ez dakit, ez nahizen adi egon, B ezaten duzu edo? B, bai. B edo B? B. Bon edo? Nire nasketa da. Bon, du, tri, quater, cinc, ses, set, ot, 9, 10. Perfecto. Nire uzbera baina hobea. Venga. Egunon, bonjoren esaten da, edo bonjoron. Irian esaten dute bonjoron. Landa inguruan esaten dugu bonjoren. Variazio txiki bat. Nola duzu izena, metxamet, mi amtxam zara. Non bizi zara, indostet, Astaga Gasteiz. Lasai egon, tola zu dolza. Izango litzateke suabe hartu, tola zu dolza. Ez dakitea konturatzen zareten, bideoak agertzen diren pertsonak dutela erre, askotan erre, frantsesa bezala. Arrasto hori gertatu da, hirian batez ere eta Via Emilia osoan zehar, Parma, Piacenza, Fidenza, Salso Maggiore, herri txiki batzuk, mantentzen dute erre hori. Nik adibidez ez dut, frantsesak hitz asko eta arrasto asko utzi zizkigun. Bururatu zait patata, esaten dugu, patati edo pondatera, frantses bezala. Ilarrak, rabiot.
laranja, ez dakit zergatik, baina esaten dugu Portugal. Albaricoque, nola da? Albaricoque, muliega, alkatxofak, skartotzen, frantsesez bezala, artixo, ez da? Animaliak, bi jarri ditut, lagartija, ez nahiz gogoratzen, ringola, landa inguruan, bainerian argintela. Eta gehien gustatzen zaidana, la tortuga. Esaten dugu bisa skudlera. Hori izango litzateke, bisa da suge bat. Skudlera da, nola da, la taza. Osa, suge con su taza, no? Questa. Bukatu da. Bueno, norbaitek galderaren bat baldin badauko oraindik egiteko, bai. Horreka moduko ekitaldirik egitea pentsatu duzue? Ez. Antzeko edo? Tresna erabiligarria izango litzateke, bai. Proposatuko diot. Irian eta ditu orain, Zugandila, esan duzu, irian modu batean eta landa ere mon bestean. Orduan badago Parmera irirako eta Parmera landa ere murako, bereizketa egiten da. Desberdinak dira, bai. Ulertzen da, elkar ulertzen dugu, baina, gauza asko atatzen dira. Horregatik ez dago Parma baturik. Lehenik eta behin sortu beharko luke Parma batu bat. Eta badago pikea ezberdintasun horien artean egitekoen eta... Ez. Parma eta Reggioaren artean bai, baina Parman ez. Beste gatera bat. Bueno, egizan, osnaketa pila bat ari zaitzortzen, zetik, Italia, nik ez dut ezagutzen, Italian ez naiz inoiz egon. Eta, bueno, ikusi ditut zenbait, oso berez, esate baterako, hori ez, esan dozula 19. mendean, edo uneko 10 bakarrik hitz egiten zuen Italiera, ez da? Osa, frantsesaren, nazioaren oso antzekoak dira datuak, zen edo, 2 mendetan lortu dute hizkuntzak biltzea, ez? Edo desagertaraztea iaia, ez? Eta eskuindarrak ere, nazionalismo horrekin edo hizkuntzak erabiltzea, Lepenek bezala, ez? Bera pretoia handiena bera da, eta oso guzti, ez? Antzekotasunak ikuste ditut hor, baina nik esan Italiako historia eta Italia bera ez dutan asko ezagutzen, baina antzekotasunak ikusi ditut. Eta kurioso egiten zait, esaten duzu frantsesetik datorre, baina, klaro, kontaktuan, nik ez dut ezagutzen Parmatik gora oso ondo zer dagoen, baina errea ez da esaten kasi Pariseraino, gare batean, ez dut hori frantsesa zen. Zetik kontaktuan gertu zeuden hizkuntzetan, nidaki dela, eta hemen, ni baino gehiago jakingo duenik badago, baina erre esaten da, Oksitania guztian, edo esaten zen, eta Euskal Herrian ere bai, eta pretoiek ere erre esaten dute. Kurioso egiten zaitez, nola frantsesaren eragina identifikatu dezakegun, joango zelako eskola hizkuntza bezala, edo baino nuzakit, segurote, nola pasatzen diren hizkuntza batzuk, garen batzutan, eta berriz seguro egongo dela beste eraginen bat, Parmako hizkuntzan edo beste, berez, Oksitaniera gertuago egongo zen, edo
Oksitaneratik gertu dauden. Eta ze identifikatzeko zaila diren, ez da, zatik. Eta pixka bat gogoratu dit, Galloaren, Galloa da Bretañan hitz egiten dan mundion, britor romaniko bat, hizkuntza romaniko bat, britor romaniko bat, eta Jose nik antzekotasun asko ezer jakin gabe, ze Galloa oso gutxi ikasi nuen, eta ez dut ezagutzen Parmera, baina zenbat gauza batzutan, ez da, nola duzu izena, eta antzeman diot ezer jakin gabe, baina kurioso egin zait hori, frantsesa nola heldu den egea, ez da? Eta lurraldez, berez oso urrin zegoen, baina botere harremanak eta oso interesantea iruditzen zait. Ni bai kezkatzen nago hemen, behintzat Gasteizen, Italiar komunitatea nahiko handia da Euskal Herrian, ez? Ez dakit, zenbat mila zarete. Bai, dirudienez bai. Milaka batzuk zarete. Milaka? Bai. Gasteizen? Ez Gasteizen, baina edo bai, pila milaka ez. Eta Donostian, orain dela urte bat, gutxi gara bera, elkartean sortu genuen, Italia txiki deitzen da, eta bai, uste dut Gipuzkoan eta Iparraldean 500 italiarra gaudela, komunitate handia. Nola ikusten duzu euren euskararekiko jarrera, zetik? Niri hemen pixko bat Gasteizen zaila da, Euskararen alde. Euskararen alde daude, baina pausu batzuk ematea, zuk egin duzun bezala Euskara ikastea. Imaginatu ere, ez? Bai, Donostin badakit errexagoa dela esan gurotez, baina nola ikusten duzu mentalidadea pixka bat, Osea, Italiar, en fin, ez dakit, hizkuntza dialekto kontu horiekin, nola konbentzitu italiano bat euskarara animatzeko. Pixka bat, Gasteizen, ez? Nola ikusten duzu mentalidadea nahi dut esan, ez? Hemen mentalitatea oso desberdina da, Osa, ni 3 urte bakarrik daramatzat hemen, eta ez dakit, ez dut ezagutzen ondo Euskal Herriko historia eta bar. Baina azken urteotan hemen gauza izugarri aldatu dira, ez da? Mentalitatea eta batez ere gauza fundamental da erakunde publikoek egiten dutena, ez da? Azkenan erakunde publikoek euskara asko bultzatzen dute. Hori, bai. Hori asko aldatzen da. Jendeak lortu du. Baina barkatu? Jendeak lortu du hori. Bultzatu egin. Bai. A ver, te puedo decir en castellano que me cuesta. Creo que son como 2 partes que tienen que juntarse, ¿no? Tiene que haber un sustrato de población que empuja, que quiere, que tiene una tradición, que tiene algo que no quiere perder, pero al mismo tiempo tiene que ser protegido por los que tienen el poder de hacerlo. Hala ere, zure kasuan zukitzen duzu Parmera eta Boan erreza izango ozen zuretzat, hemen euskerik ez behar dut, etorri nahi zona eta euskerarekiko jarreran hori eta dira. Gustatzen zizu zure hizkuntzetze egitea eta beste italiar askoren kasuan ez da hori izango, ez da? Zagutzen ditut batzuk. Edo batzuk bai, beste batzuk horren beste, edo... Baina zaila da, sinceramente. Nik ulertzen dut, cada uno tiene que hacer lo que quiere. Behar ez baduzu,
luego depende de tus ganas, de tu tiempo, de tus posibilidades, no está. Nire gustatzen zait, eta egiteko aukera daukat. Pizkat igual, berak egindako galderara bueltatuta edo, hemen zaudeten Italia txiki elkartean adibidez zaudeten italiarra batzuk euskara sari zaretela, euskara ikasten ari zaretela, ikaste prozesu horrek eta hemen dagoen egoera linguistikoaren kontzientzia hartzeak uste duzu lagundu izuela edo lagundu diezaieketela beste italiarrei euren dialekto horiek ere bultzatzeko edo gehiago hitz egiteko, hitz egin duzu horren inguruan zuen artean? Izan daiteke, bai. Zaila da, Gauzarik zailena da ohiturak datzea. Eta gero handik aurrera jendearen borontatea izango da, eta Badu familia italian zen, aitaren arreba bat eskundu zen hango batekin eta bizitzen Parman, baina horren bizi dira Sassuolo batzun dago, ez da? Markatu? Sassuolo, bai, Modenako provintzian. Eta, bueno, haiek ez dute, nik uste dut hango un dialekto ulertzen dutela, baina zuk hango jenderekin izketan elkar ulertuko zenuke, euren dialektoa. Sassuolokoekin gehiena uste dut baietz, bai, gehiena. Emilia Romagnan, bai, elkar uler dezakegu. Bueno, galdera gehiago bat badaude, gero amaieran izango dugu ere tartetxoa, beste biztzarotuko dugu Sara, eskerrak emago izkigu hemen izateagatik, mi esker, Sara bat berriz erabiltzeko. Eta zurei gogorarazi geratzen zaigula Itzadin Amentzoko hizkuntza bat ikasturtea amaitzeko, apirilaren 10ean izango da, eta Jon Mikel Intxausti etorriko zaigu lehenkera aurkeztera eta horrekin ikasturteari amaiera emango dugu. Beraz, horrengo hilabetera arte. Eskerrik asko.